Espanago, eta hilabete batzutako egoerak behartuta, hilabete batzutako goberna baten ondorioz, hainbat erabaki, hainbat proposamena, hainbat proiektu jartzen ari gara, jarri ditugu batzen. Eta gaur da egun, gaur baino lehenago ibili gara Euskal Herriko beste ekipu batzuetan aurkezten, eta gaur hemen esango duguna eta erretxuko duguna erakusten, baina gaur da aurkezten, eta bidatez, ez instituzionala ditugu berezera. Beti ez da labur eta peruzan dute, gaur ringo ez detingo dut. Juan-Mariden, PowerPoint bat ebidez Juan-Marik esplikatu dugu profesoretan nondik abiatu egin eta nora eman dituen gogeza profesorrek. Ondoren bideo bat intzuko dugu, eta gero interneteko bueltan txiki bat dugu dugu aldaketak badira paper, euskarrek berretzen nuen, baina beste urraz bat emango dugu baitare .info, webgunean, eta oso modu laborretan argien dugu. Hombre dugu. Atxaldeon, Martxoak esan duen bezala, gau bideoan erakusio euskat, zertan dazan, gaur egun gauza bilar artean, aurkezten egian berrikuntzak, egin ditugun aldaketa guzti horiek, eta ni gehiago saiatuko naiz, zuei azaltzen, zein da gaur egungo egoera, eta egoera horretan zen nolako gogoeta egin dut, Martxoak esaten zuen izan azkeneko hilabetetan, azkeneko urtetartian azken batean. Gogoeta horrein garratzoia eta oinarrian dagoen pergazia krisia da. Hortan, desarpererik ez dizuet esango, segurezki, modu bat edo bestea, gauden guztiok jasotzen dagilean gauza badalako ez. Baina, eragiten kasuan, nabait, esateko, aspalditik datorren gauza bada. Ez da azkeneko bi urte hauetan krisi ekonomikoak ekarri duen kontu bat, baizik eta lehendik ere badatorrela. Eta bi krisien artean bizi dugun egoera bat azaltzen saiatuko naiz urrengo minutuetan. Honek zailtasunak ekarrezkiko, egoren zailtasunak ekarrezkiko gaur egungoari usteko, eta zailtasun hori bat ere diru eta baliabide faltagatik izan dira. Orduan, nolabait buru astindu beharretan dugu, ikusteko eta zer egingo dugu. Argi dago baldin badaukagu zerbait da, guk daukagu xedea eta guk daukagu eginkizuna, euskarazko komunikabideak sortu, garatu eta sustatzea, egiteari ez dugu lutziko. Orduan, baliabide gutxiago izan arren, nolabait horri eutsi behar diogu eta horretan saiatu gara bintzat, orduan ekartzen diak dugu. Egun gogoera, batzeko garaian, bi alde ikusten ditugu. Alde batetik alde positiboa eta alde baikorra, izateko, eta itzagunetak ez azpi urte honetan egin duen lana, eta egin diogun ekarpena egin dut. Berotzen dugu gogoan, 2003ko otsailean egunkaria itxitutenetik sortutako mugimendu da esateko, sortutako prozesua dela berria taldea ekarri duena. Ordutik honea, orduan helburu nagusia dauka, egun egiten eta egunkari nazionala berriro lehenbailen kalean jartzeak eskotan